beken hasiko dugu saioa. Food for Future izango baitugu izpide. Azoka hau bi aldiz antolatu da eta berehala bihurtu da nazioarteko erreferente gastronomiaren arloan. Ondoren, Arabako txakolin egunaren berri emango dizuegu, Amurrion izan zen. Orozkon izan gara izaukindegia bisitatzen. Aidak oso gaztea izan arren, ogiak merkaturatzen ditu Michelin izardunak diren jatetxeen artean besteak beste. Bermeon amaituko dugu arraina zoka egin baitzuten. 2 urteko geldialdiaren ondoren, kontserbagileek berriro egin zuten topo bezeroekin eta lagunekin. Joan den astean, Food for Future antolatu zuten Bilbao Exhibition Centerren. Nazioarteko azoka entzutetsuan, elikaduraren eta edarien arloko profesionalek azken joerak, konponbideak eta teknologiak ezagutu eta erakutsi zituzten. Baliokate osoa optimizatzeko eta berritzeko balio duteta. 2 ediziotan bakarrik Food for Future finkatu eginda eta 3 egunez Euskadi jarri du Europako elikagaien berrikuntzaren erdigunean. Nazioarteko profesionalen eta adituen artean ezagutza eta esperientzia transferitzea da Food for Futureren helburua. Zientzialari eta ikertzaile ezagunak nekazaritzako elikagaien industria birdiseinatzen ari diren startupak, chef handiak, administrazio publiko ordezkariak, haiei guztiei zuzenduta dago. Alde batetik daukagu feria bat, eta hemen agertzen dira urtean zehar egin diren aurrerapenak, elikaduraren aurrerapenak, eta bestetik dago kongresu bat. Eta kongresu hortan 300 hitzaldi baino gehiago daude, elikadura katearen inguruan dauden aurrerapen guztieri buruz hitz egiteko. Eta guzti hori berrikuntzaren ildotik. Orduan kasu honetan, 2 formato horiek batuz, oso aurrerako jaden formato hontan, gustora gare ondo funtzionatzen ari den evento bat delako. Nebextek eta Aztik antolatuta, azoka hau Eusko Jaurlaritzako nekazaritza sailak bultzatu zuen eta urteetako lana izan da. Food for Future errealitate bihurtu den arte. Euskadiko elikagaien baliokateak urteak daramatza modernizatzen, evoluzionatzen eta berritzen. Horretarako lankidetza publiko-pribatua oso garrantzitsua izan da, eta lankidetza hori are gehiago indartzen ari da. Gure lana nagusiki da oinarriak jartzea gure sektoreak aurrera egin dezan. Baina gure sektorearen esku dago aurrera egitea. Diseinatzen ditugun politikak eta sortzen ditugun ekosistema horiek elkarrekin sortu barrekoak dira, zatio. Ez baldin badugu elkarlan hortatik lan hori egiten, ez ditugu baliagarriak diren lanabesak sortzen sektorerako. Eta bai ekosistemak sortzerakoan, edo bai normatibak garatzerakoan, komunikazio oso zuzeneko bat behar dugu sektorearekin beti. Euskadiko elikadura klusterraren parte hartzea nabarmena izan zen. Bere zeregina funtsezkoa da elikadura eta berrikuntza uztartzeko eta bateratzeko. Gure plan estrategikoan ikusi genuen nola berrikuntza beharrezkoa dela gure sektoreko enpresen lehiakortasuna aurrera ateratzeko. Beraz, hemen egotea egokogunean, 2 komponente horiek ditu, ez? Alde batetik elikaduraren behar izanak eta bestetik berrikuntza hori egiteko teknologia behar dugu. Beraz, lekorik eta egokiena da horretarako. Klusterrak Nafarroarekin eta Akitaniarekin batera Agrotik Hub aurkeztu zuen. Mugaz gaindiko proiektu bat da elikagaien industria txikietan digitalizazioa bizkortzeko sortua. Euroregioneko 3 klusterrek, alde batetik Basque Food Cluster, beste aldetik Nagrifood Nafarroako klustera eta Akitaniako klusterak, elkarren arteko kolaborazio eredu bat da, ezta? Orduan, 3 eskualdeak daukagu arazo berdinak, nola
digitalizazioak nola lagundu aldigun gure enpresen lehiakortasuna aurrera ateratzen. Beraz, hemen aurkeztu dena da, proiektu horren ondorioak, enpresek, ondo egiten duten enpresek beste batzuei nola erakutsi hori zelan egiten da, eta horrelako teknologi berriak nola gure sektoreetara ekarrizta. Gainera azoka esparrutik kanpo, baina egitarauaren barruan urteko sariak banatu ziren. Basque Culinary Centerrek ezin hutsik egin alako hitzordu garrantzitsuan. Sukaldaritzako profesionalen prestakuntzan mundu mailako erreferentea data. Guk Basque Culinary Centerretik Food for Future feria honetara ekarri dugu gure zentro teknologikoa. Egiten dugun guztia ikerketa arloan, berrikuntzan, ekintzailetzan, alegia enpresa berriak bultzatzen, gastronomiatik produktu berriak, zerbitzu berriak, ekipamendu berriak eta enpresa berriak garatzen ari gera, eta guzti hori hemen konpartituko dugu. Sukaldaritza berritzea eta arantzago eramatea, baina artisau ekoizleen lehengaien bikaintasuna galdu gabe. Nik uste dut gure lana badela txikiarekin, artisauarekin, ekoizle txikiekin, enpresa txikiekin lan egitea, eta baita ere, haundiekin. Azkenean, lan asko dago egiteko, gu Euskadin egonda eta hemen izan da, lan egin behar dugu hemengo sektorearekin, eta esaten nun bezala, artisautza, identidadea eta ekoizpen txikiak bultzatuz. ASTI Food for Futureren antolatzaileetako bat da. Zientzian eta ikerketan oinarrituta, abanguardiako eta balio erantsiko produktuak eta teknologiak eskaintzen ditu. Elikaduraren kontzeptu berrietan puntako herrialdea gara eta ASTI funtsezkoa da Euskadiko baliokatearen garapenerako. Creo que los centros tecnológicos y especialmente ASTI Zentro teknologikoek sektorean oinarritzen dituzte beren lehentasunak. Bereziki ASTIk, zentro sektorial gisa. Batez ere teknologia bidezko konponbideak ematen saiatzen gara. Sektorea lehiakorragoa izaten laguntzen dugu. Eta horrek, berekin dakar hobeto ekoiztea, kostuak murriztea, eraginkorrak eta jasangarriak izatea, eta elikagai seguruagoak prestatzea. Gure ezagutzak, enpresen arazoak konpontzeko balio duela egiaztatzea da, ASTI nar dezakegun potzik handiena. Hobetzeko aukera ematen diegu profesionalei. A darles una oportunidad de mejora. Euskadi Basque Country estanda Food for Futureren puntu beroetako bat izan zen bere protagonismo eta jardunagatik. Neikerrek elikadurakatearen lehen katebegiarekin egiten du lan, ekoizleekin eta baserritarrekin. Abeltzaintzan zen produkzio sisteman hobekuntzak lortzea izango lirateke helburu nagusia. Gaixotasunak, produktibitatea, klima aldaketarekiko egokitxapena, baita ere produktu berriak, seguritate aldetik seguritate altuko produktuak, horiek dira gaur egun lantzen ari garen erronkak. Haien lana garrantzitsua da, baina era berean funtsezkoa da erosketa saskian etxera eramaten ditugun produktuen atzean dauden ahalegina, teknologia eta ikerketa guztiak ezagutarazteko. Gizarte guztiak ulertu behar du, nahi balditugu elikadura mundutik produktu onak atera, kalitatezkoak, seguritate altuko produktuak, horren atzetik dagoela teknologia asko eta etorkizunean, hau da, hemengo urrengo urratzetan, teknologiaren aplikazioa, digitalizazioa eta modernizazioa erronka garrantzitsu bat izango da. Food for Futureren bigarren edizioa arrakastatsua izan zen. Euskadi elikadura kate osoa indartzen ari da datozkigun erronka garrantzitsuei aurre egiteko. Eta ahalegin horren oinarria, elkarlana eta lankidetza dira.
Aurreko igandean, egun eguzkitsu batez lagundurik, Arabako txakolin eguna egin zuten 22. aldiz Amurrion. Aiarako Juan Urrutia parkea izan zen festaren erdigunea. Bertan, jendeak nazioarte mailan gero eta ezagunagoa den txakolinaren uzta berriaz gozatu zuen. Dagoeneko, kanpoko herrialde askotan gozatu aldute gure Arabako txakolinaz. Parrillan eginiko Euskolabel produktuak eta lur honetako beste zenbait jakigozo ez ziren festan falta izan. Ia 9.000 botila ustu ziren. Alkatea, Eusko Jaurlaritzako turismo sailburua eta Arabako ahaldun nagusia bertan zirela, Maite Eskarmendi, etxe honetako kazetaria, Arabako txakolinaren enbaxadore izendatu zuten ekitaldi ofizialean. Oso gaztea izan arren, Aida Fuentes Iza eskarmentu handiko okina da. Izen handiko okindegi baten 3. belaunaldia da Orozko aldean. Haren aitonak inauguratu zuen 1956an. Amak hartu zuen lekukoa eta duela 11 urte hil zenean, Aidak berak hartu zuen errelebua. Iza okindegian, nire aitite Marcelok ireki zuen 1956an. Eta, negozio familiar bat izan da betidanik, ni 3. belaunaldia naiz, eta nire ama orain dela 11 urte hil zen, eta handikona ni geratu naiz honen jabe eta hau eramaten. Artisau izaerako euskal elikagaien industria hein handi batean emakumeen mende egonda, baina haien lana ez da merezi bezala aintzatetsi. Gaur egun zorionez, egoera aldatzen ari da. Emakumea beti egonda, baina igual ez dugu izan merezi genuen aitorpen hori. Sektore askotan gertatzen den moduan, kostatzen zaigu asko aitorpen hori lortzea, baina horrek ez bezal nahi ez gaudenik. Eta okindegian, gero eta gehiago, poliki-poliki egia da, ez? Baina gaude lortzen gure leku hori. Ospe ona izateak zuzeneko salmenta errazten du. Halere, sare sozialak funtsezko beste tresna bat dira Iza okindegian. Guk gehien bat zuzeneko salmenta egiten dugu bezeroekin, ez? Gure dendara etortzen dira eta lan egiten dugu. Gero badaukagu ere banaketa, ez? Ostalaritzan eta gero, saiatzen naiz aktiba izaten sare sozialetan. Azkenean hor daude eta gure esfortzua ere erakusteko leio garrantzitsu bat da, eta saiatzen naiz gauza jartzen, gure historia kontatzen, saiatzen naiz gure prozesuak azaltzen, gure historia kontatzen, igual jendeari ere pizkat alarma hori pizteko eta hori informatzeko batez ere. Okindegiaren arrakasta ulertzeko biderik onena bere lana ikustea da. Aidak ikasten zuen bitartean bere amari laguntzen zion Orozkoko lantegian. Estatu osoko eta Suitza edo Alemaniako ogilantegiak bisitatuz osatu zuen bere prestakuntza. Okintzan ordena bati jarraitzen zaio, baina hainbat labealdi egin direnez, prozesuak txandakatuz doaz goizean zehar. Lehenik eta behin, ore ama freskatzen du. Orain egingo duguna da, elikatuko dugu ama orea, gure ama orea, bale? Hemen ikusten dugunez, bizirik dago. Ama orea ez dauka inolako sekreturik, irina eta ura da. Baina prozesu ondo egin behar dira, bale? Ze egiten dugu, nazten dugu iringarbia, semi-integrala edo integrala albada, eta gero urberoa. Elementu bi horiek nahazten, lortzen dugu, hemen aurkitzen dugu, herri txiki hau mikroflora bat sortu da, eta hemen aurkitzen ditugu bakteriak eta lebadura salvaje.
Hoiek izango dira gure ogiak fermentatuko dituztenak modu natural batean. Eta hau egunero egiten dugun prozesu bat da. Bueno, baina nahaztu ditugu, bale? Ore ama ur, epela eta irinarekin. Eta orain eman behar diogu denbora. Normalean gure ama orea nahiko aktibatuta dago, egunero egiten dugunez badago ondo aktibatuta, baina 2 ordutan edo egongo da prest ja gure oreetan erabiltzeko. Eta ikusiko dugu zelan goiko partean burbuila asko sortzen diren eta horrek esaten digu ja gure ama orea dagoela prest erabiltzeko. Baxirren laguntzaz, aurretik egindako ogiak labean sartu ditu Aidak. Baina lehenik, ogian nebaki batzuk egin behar dira. Bale, orain greinatzen dugu ogia, hau da, mozten dugu, eta horrela, soberan geratu den airea, hogasa barruan, hemendik aterako da. Bale, eta orain sartuko ditugu ogiak labera. Orain, orea egiteko unea da. Irina urarekin nahaztu eta irauli egiten da. Geroxeago, gatza eta oreama gehitzen zaizkio. Orain gaude egiten ore integrala. Hau da, eunean integrala den irin bat, bai? Botatzen dugu irina, ura pizkanaka, eta hemen ikusten duzuenez, amasadora lehenengo abiaduran doa, hau da, oso astiro. Horrek ez du orea matzakatzen, ez dio minik kalterik egiten, eta lortzen dugu orea modu natural bateagoan egiten, ez? Gero utziko dugu irina eta ura hor lasai, 20 minutu aldera edo lan, horri autoliziz deitzen zaio, eta horrekin lortzen dugu orea amasatzen da modu natural batean, gure laguntzari gabe. Gero denbora hori pasata gero, ia botatzen diogu ama orea eta gatza. Gau osoan hotzean gorde aurretik, Aidak toles batzuk egiten ditu, ogiak indarra har dezan gehigarririk erabili gabe. Bale, orain egingo duguna da oreari pliege bat ematea, ez? Amasadoratik ateratzen dugunean orea, usten dugu pare bat ordu edo 3 hotzera sartu baino lehen, usten dugu hemen temperatura ambienten, eta orain egiten duguna da pliege bat ematea, oreari berriro indarra emateko. Azkenean guk ez ditugu inolako aditibodorik erabiltzen, orduan eman behar diogu indarra modu natural batean. Ja, ikusten dugu zelan zegoen erlasatuta, eta orain berriro indarra hartu du. Pare bat aldiz egiten dugu, eta horrela ja lotara bidali baino lehen prest uzten dugu. Goiza aurrera doa eta labetik ogiak etengabe ateratzen dira. Baxir eta Aida banaketa egiteko eskaerak prestatzen ari dira. Orain, ogia eguneko orearekin osatzeko unea da. Lantegi honetan gozogintza ere presente dago. Aidak forma eman behar die briotxei. Azteko, orea zatitzen du, ezetasunak eta giro temperaturak eragina duteta orean. Orain egingo duguna da briotz orea hau formatzea. Atzo egin genuen orea, gau guztia pasatu du kamaran, hotzean, eta orain zatituko dugu, pisatu eta formatu, ja gero laberatzeko. Azkenean niri gehien gustatzen zaidan pausua okindegian gaueko lanan barruan, hau da, orea eskuz ukitzea eta sentitzea eta ikusi zelan garatu den egun batean, beste batean ez, zergatiak aurkitu. Azkenean gure ore guztiak naturalak dira eta gauza guztiak dira garrantzitsuak gure oreak
modu batean edo bestean garatzeko. Guk fermentatzen ditugu ore guztiak modu natural batean, ez? Orduan hori lortzeko denbora eman behar diogu orei. Lebadura kimikaz ez kargatzeko eman behar diogu denbora. Eta azkenean hori da, ez? Guk dugun arma industriaren kontra egiteko. Hori eta gero gure eskuekin egiten dugun lana, ez? Tratu hau, heltuatu hemen orearekin eta mimos eta maitasunez egitea, noski, baina azkenean denbora da guk ematen dioguna eta industriari hori ez zaio bat ere komeni. Jatetxe hautak dira Iza Okindegiaren bezeroak, horien artean Michelin izar batzuk. Bere burua etengabe prestatzen duen emakume honek egiten dituen produktuen kalitatea zeharo bermatuta dago. 2019an Urrezko Mamia saria irabazi zuen. Lantegiko lanak amaituta, Aida bere okindegira joan da, Laudioko Zumalakarregi kalean dago. Iza Okindegiak ogi tradizionala eskaintzen du, baina gaur egungo joerak eta eskaerak bistatik galdu gabe. Bermeok bere jai berezienetako bat antolatu du, Arrain Azoka. Itsasoari, arrantzari eta arrantzalei eskainitako Euskal Azoka bakanetako baten alde egin zuenetik, 28 urte igaro dira dagoeneko. Arrain Azoka inaugurazio ekitaldi batekin zabaldu zen, eta bertan izan ziren besteak beste, Aritz Zabaroa, herriko alkatea, Bittor Oroz Eusko Jaurlaritzako sailburu ordea eta Unai Rementeria Bizkaiko aldun nagusia. Oraingo honetan, Rafa Sardina bermeotarrak irabazi du Hegaluze saria. Soinu ingeniari hau Los Angelesen bizi da eta 18 Grammy irabaziak ditu. Rafa bideokonferentzia bidez konektatu zen eta Ramon Basaldua aurkezlearekin hitz egin zuen. Bere guraso hunkituek jaso zuten merezitako saria. Bien bitartean, Maite Belasko arrantzari eta batez ere atunari buruzko horma pintura bat margotzen aritu zen. Izan ere, Bermeo atunaren munduko hiriburua da, mundu osoko atun harrapaketen 110 arrantzatzen baitu. Hegalaburra etorkizunean kontserbatzeko adierazpen unibertsala datorren urtean onetsiko dela iragarri zuen Astiko Rogelio Pozok. Horrekin bat egingo dute besteak beste, lehendakariak, Nazio Batuek eta FAOk. Ohorezko aurreskuaren ondoren, Kristinak dantzatua eta zinta moztu ondoren, Bermeoko Arrain Azoka inauguratu zen. Ekitaldi hauek arrantza sustatzeko duten garrantzia azpimarratu zuen Leandro Azkue arrantza zuzendariak. Feria kasu hontan, Bermeok Arrain Azoka eta beste nolabait beste feriak antolatzen ditugunako, behintzat kolaboratzen dugunak, bai berdeleguna, bai antxoeguna, sektore guztientzako, arrantza sektore guztientzako, kate guztientzako, bai arrantzalentzako, bai arrai erostailentzako eta bai nolabait konserberentzako oso garrantzitsuak izaten dira. Azken finean jartzen du balioan eta bisibilizatzen du sektore guztia, kate guztia. Eta baita ere, industria auxiliarrak, gure arrantzan eta gure itsasontziei laguntzen diona, eta nola ez, baita ere gure emakumeak, gure zaregile, gure neskatilak eta gure enpakadorak. Azken finean, danak gera famili bat, arrantzako famili bat gera, eta nolabait feria hauek hori uztartzen dute, eta hori nolabait helarazten dute gizarteari, ez? Ildo beretik mintzatu zen herriko alkatea ere, azokak balioa ematen die bai Berme hori, bai gure arrantzaleen lanari. Azoka hau azken baten bermiotarron izana eta izena ordezkatzen dauen azoka bata,
ez bakarrik ekonomiaren ikuspuntutik, hori baita ere azken baten arrantza gure garapenerako, ardaz nagusietariko bat delako, arrantza eta elikadura, baina baita be arrantzaren inguruko ondarea, gure nortasuna, gure izaera ere balioan jartzen dituen azoka bat delako. Beraz, aukera paregabea, produkturik onenak dastatzeko, erosteko, eta nola ez, sektoreari bultzada handi bat emateko. 21 enpresek jarritako estandez gain, Arrain Azokak kultura eta gastronomia jarduera ugari bildu zituen. Aurtengo dizinuen, 21 espositore eukiko guz, euretarik gehienak konserberak eta atuneruk izango diez, eta programari daukizonez, programa bere izibi eukiko guz, bat izango da gastronomia programa, eta baitxe eukiko gu programa kulturala. Gentiek, bertora hurbiltzen da gentiek, ezagutu dezen, Bermiotarron esentzize eta nortasune osotasunien. 2 urteko emanaldiaren ondoren, kontserbagileek azokara itzultzeko gogo bizia zuten, onenetik onena eskaintzen jarraitzeko. Disfrutar, ya que... Ondo pasa. 2 urtetan ezin izan baitugu festa hau ospatu, gertatu den guztiagatik. Gure produktua erakustera etorri gara. Onenetik onena da. Hementxe gaude? Etorri, Kusumanora. Ilusio handiz etorri gara. Gaur hasi garelako eta azoka hau oso jendetsua izaten delako. Jendea oso animatuta ikusten da, batez ere atun eta antxoa eske dabiltza. Antxoaren arrapaldiaren erdian gaudenez, horixe da gehien eskatzen dutena. Txakolina oso ondo uztartzen da arrain kontserbekin, horregatik Bizkaiko txakolineko upategiak bertan izan ziren. Txakoline Madrid dugu, atuneaz, da horreaz, produktuak eta antxoaz, da danaz, arraini produktu guztiaz Madrid dugu txakolinek. Txakoline Madrid eta arrainaz honena da. Produktu berriak ere etorri ziren Bermeora, sektore berritzaile baten aurrean gaudela erakutsiz. Alakrana hegalaburra dugu horren adibide. Hemen gauz prestaten tartar, atun tartarra, gero tatakia prestako dugu, eta gure kestatuarekin ere, karpatxo bat, binagreta batekin. Ultraizosteko sistemari esker, atuna freskoa izango balitz bezala tratatu daiteke. Uste dute irekin dala modua, lehen guztia salmueran sartzen zan kontserbatan egiteko, da orain holan gordinik da fresku jateko ultraizostua. Arrain Azokako beste nobedade bat, Lonja Manuelako olagarro zopa izan zen. Bida, etorrikia Berberaino, Getariako olagarro soparekin, pixkat astatzen emateko eta pixkat ezagusteratzeko hemen Bermeon. Eta espero, jendeai gustatzea. Kontserba tradizionalak eta kalitatezkoak, produktu berriak, aurrez prestatuak, ketuak. Eskaintza anitza azokako bisitarien gozamenerako izan zen. Urte bidaro guz azoka itxaroten, eta erderaz esaten da mono aukidu, eta oin agertu da, eta sano posik, benetan. Mungikoak gara, eta urte guztietan etorten gara. Urtean baten jaten du bizigu eta urtean baten jaten mozustutu ingo kalterik, baina portziora bai. Da, ondo da, ferize, bizarro beto ongo da bainekaren. 28 edizio antolatuta gero, Bermeoko Arrain Azokak onena eskaintzen jarraitzen du, eta gure arrantzaleen eta arrantza sektore osoaren arreta bereganatzen. Ekonomia bultzatzen du, itsasoak aintzat hartzen ditu, eta gure kostaldeko udalerrien kulturaren parte ere bada.